812 milioiko kupoa negoziatzeko dago oraindik. Estatuak murriztu egingo ditu erkidegoetan egiten dituen inbertsioak. Euskadin 132 eta Nafarroan 168. 1.800 milioi gutxiago egongo dira langabeen laguntzetarako eta ia ministerio guztiak murrizketak izango dituzte, batez ere Osasun Ministerioak, Industriakoak eta Sustapen Ministerioak. Zorrak ito egiten du ekonomia. Interesak ordaintzeko bakarrik ministerio guztiek batera gastatuko dutena adina erabiliko da datorren urtean. Lo que necesitamos para salir de la crisis es reducir el déficit público, detener el avance de la deuda pública. Zorra murriztea da aurrekontu hauen ardatza. Datorren urtean 900.000 milioikoa izango da zor hori. Produktu gordinaren 180 pasatxo. España no va a necesitar recursos del resto del mundo, no va a tomar recursos financieros adicionales del resto del mundo. Zergetatik datozen diru sarrerak 3,7 igoko direla dio gobernuak, gehien bat bezaren igoeraren ondorioz. Urriaren 19 arte zuzenketak aurkezteko epea dute Kongresuko taldeek.